Horrela esaten du lehenengo ariketan. Poltsa bat daukagu eta poltsa honetan batetik 10erako 10 bola ditugu, bakoitzak zenbaki batekin, eta ausaz nahastuta daude. Eta esaten digu, ausaz bola bat ateratzen badugu, gertaera batzuk gertatzen dira. Orain ikusiko dugunak. Lehenik eta behin eskatzen diguna da lagin espazioa kalkulatzea. Kasu honetan, poltsa batean, batetik 10erako bolak baditugu, gure lagin espazio izango da 10. Zergatik, 10 bola daudenez, gehienez 10 bola atera ditugu. Orduan, gure lagin espazioa 10 izango da. Orain, haiek ematen dizkiguten gertaera batzuk, eta gero guk idatzi behar ditugu zein zenbaki betetzen dituzten gertaera hauek. Orduan, esaten digu. A gertaera zenbaki lehena ateratzea. Eta B, 3 multiploa izatea. Orduan, honekin jakinda, egin behar duguna da gure gertaerak idatzi. Orduan, A, haren gertaera. Zein zenbaki beteko duten gertaera hau. Gertaera da zenbaki lehena ateratzea. Zeintzuk dira zenbaki lehenak? 1, 2, 3, 5, 6. Orduan, hasiko gara idazten. 1, 2, 3, 5 eta 6. Izango dira A gertaeraren kasuak. Orduan, gure aukatua, hau da, gure aurkakoa, zein izango da? Hartu ditugun kasuak alde batera egiten baditugu haiekin, geratuko dira aurkako kasuak. Kasu honetan 1, 2, 3, 5, orduan izango dugu hemen 4, izango dugu 6, 8, 9 eta 10. Eta horiek izango dira gure aurkakoak, haren aurkakoak. Orain, joango gara B gertaerara, eta esaten digu beren 3 multiplo izan behar dela. Orduan, anterako dugu hemendik, oso hurbil dagoela, B. 3 multiploa bada, batetik 10era 3 multiploak errezak dira, izango dira 3, 6 eta 9. Ondorioz, gure aurkako gertaera B ukatua izango litzateke hemen agertzen ez diren zenbakiak. Kasu honetan, 1, 2, 4, 5, 6, 8 eta 10. Aurkakoak. Hartu dugu batetik 10era eta kendu ditugu 3, 6 eta 9. Zergatik? 3 multiploak direlako. Orain, bete behar ditugu hurrengoak. Jarriko ditugu pixka bat hemen hobeto argiago ikusten delako. A eta B. Hau da, haren A gertaera betetzea eta B gertaera betetzea. Hau da, biak betetzen diren puntuan. Horretarako, begiratu behar dugu gure A eta gure B. Noiz betetzen da, zenbaki lehenekin. Eta noiz betetzen da B, 3 multiploekin. Baldin badago haien artean errepikatzen den zenbaki bat, hori izango da non beteko den A eta B gertaerak, biak. Kasu honetan, 3a daukagu hemen, 3a daukagu hemen, orduan A eta B betetzeko, bakarrik gertatu daiteke 3a ateratzen bada. Eta B eskatzen digute A edo B ateratzea. A edo B, hau da, edo bata, edo bestea, edo biak. Horretarako zer egingo dugu, kontuan izango ditugu zeintzuk ateratzen direnan, zeintzuk ateratzen diren ben, eta batera jarriko ditugu, kasu honetan. 1, 2, 3, 5, 6, 7 eta 9. Orain, hurrengoak ikusiko ditugu. Kasu honetan esaten digutena da A edo A ukatu. Jarriko dugu hemen. A edo A ukatu. Kasu honetan, gure A edo A ukatu. Kasu honetan esaten digute. Bata edo bestea edo biak. Kasu honetan, egingo duguna izango da, bata eta bestea gehitu. Egiten dugunean, gertaera bat edo bere aurkako gertaera, beti gertatuko zaigu, lagin espazio osoa beteko dugula.
bale? Kasu honetan, A eta A ukatua gehitzen baditugu, lortuko dugu lagin espazio osoa. Hau da, batetik 10erako zenbaki guztiak. Bai? A gertaera zenbaki batzuk hartzen dituelako, eta aurkako gertaerak beste guztiak hartzen dituelako, ondorioz, biak gehitzen baditugu, kasu posible guztiak hartuko ditugu. Eta azkenik, ikusiko dugu kasu hau, pixkat ezberdina dela, bai? Non hartzen ditugu gertaera bat eta bere aurkakoa zuzenean, bai? A eta A ukatu, bai? Haren aurkakoa. Bale, kasu honetan, noiz beteko da A gertatzen dela eta A ukatua gertatzen dela? Begiratzen badugu, A gertatzeko zenbaki hauek daude, eta A ukatua gertatzeko beste zenbaki hauek daude. Zer gertatzen da? Haien artean ez dagoela bat ere berdina denik. Orduan, zer gertatuko da zaigu? Lehen azaldu dugun kasua, bai? 6 ateratzen genuenean gogoratzen duzue, batera ezina zela, zergatik A eta B gertaeretan ez egoelako 6aren kasua sartzen. Kasu honetan, ez da sartzen gertaera hau inoiz ez. A eta A ukatu betetzea, zergatik ez delako zenbaki bat ere ez errepikatzen bat edo bestean. Ondorioz, gure emaitza izango litzateke batera ezina. Orain ikusiko dugu argiago bigarren ariketa batekin. Kasu honetan, txanpon bat 3 bider jaurtiko dugu. Orduan, eskatzen diguten A gertaera posible guztiak idaztea. Bale, kasu honetan 3 bider jaurtitzen dugu txanpon berdina. Orduan, A betetzeko gure gertaera guztiak egingo ditugu. Bale, basiko gara, aurpegi, aurpegi, aurpegi. Lehenengo txanpona aurpegi, bigarren txanpona, lehenengo txanpona lehenengo txandan aurpegi, bigarren txandan aurpegi eta hirugarren txandan aurpegi. Horrela, garatuko ditugu egoera posible guztiak. Aurpegi, guruts, aurpegi. Aurpegi, aurpegi, guruts. Eta aurpegi, guruts, guruts. Hauek izango litzateke kasu posible guztiak lehenengo jaurtidan A izango bagenu, aurpegia. Orain egingo dugu berdina, baina gurutxearekin. Ikusten baduzue, aurpegiarekin lehenengo lau kasu izan baditugu, gurutxearekin lehenengo beste lau izango ditugu. Orduan, kasu posible guztiak, sortzi kombinazio posible izango dira. Kasu honetan, guruts, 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 aurpegi, guruts, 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 aurpegi, eta guruts, aurpegi, aurpegi. Hauek izango litzateke gure haiek eskatzen dizkiguten gertaera posible guztiak. Sortzi gertaera guztiak. Ez digut eskatzen, baina lagin espazioa eskatuko bagenu, izango litzateke sortzi. Sortzi gertaera bakarrik gertatu dirako. Orain, esaten digute, gertaera bat daukagula dela lehenengoa aurpegia izatea. Eta esaten diguten, ea guk idatzi ditugun zein gertaeretatik, zeintzuk betetzen duten lehenengoa aurpegia den edo ez. Kasu honetan, garatu ditugunean zeintzuk diren gure gertaera posible guztiak, garatu ditugu aurpegia lehenengoa zuten gertaerak lehenengoak, eta ondorioz S gertaera hau aukera hauek beteko dute. Non guztietan aurpegia atera den lehenengo txandan. Orduan, S zer izango dira? S izango dira aurpegi, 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 guruts, aurpegi, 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 guruts, eta aurpegi, guruts, guruts. Hauek izango litzateke gertaera posible guztiak S-ren kasuan. Eta bukatzeko ariketa honekin eskatzen diguten S-ren baterezina den gertaera bat aukeratzea. Pasaden ariketan, egin dugunean, lehenengo ariketan, azkenengo kasua baterezina zen. Eta guk iritsi bar ginen ondorio horretara, baterezina zela. Baina kasu honetan, eskatzen digute guk aukeratzea baterezina den gertaera bat. Orduan, aukeratu behar dugu gertaera bat non S ez den betetzen. Orduan,
S-ren ezaugarria zein da? Ba, lehenengo txanpona aurpegi izan barzela. Orduan, S-ren baterezin izateko, ez da bete behar lehenengo txanpona aurpegia izatea. Ondorioz, aukeratu dezakegu lau hauetatik nahi duguna. Adibidez, gurutz, gurutz eta gurutz. Eta horrela, aurkituko genuke S-ren baterezina den gertaera bat. Gogoratu, sare sozialetan eta web horrian jarraitu jakindun.